Banan joango gara izendatzen, herrian erail zituzten 25 lagunen izenak. Bere familiarren eta guztion artean lore eskaintza egingo dizkiegu. Hona hemen 25 fusilatuen izen abizenak. Juan Cruz Aldasoro Elizaso. José Alumiria Saldías. Miguel Amondarain Tumeaga. Secundino Antón Sancho. José Arana Etxenagusia. Faustino Aldaz Lavaca. Antonio Aranzábal Urrestarazo. Pío Arcaius Albizu. Bonifacio Echevestia Divino. Pachi Fernández Usandizaga. Nemesio Fernández Arguiarro. Ambrosio García Cascante. Juan Antonio Irulegui Ulanga. Casiano Izquierdo Sanz. José Lassa Garantiarán. José Mari Monje Castillo. Bautista Martínez Fernández. Gregorio Martínez Fernández. Antonio Melendo Antón. Julio Melendo Antón. Esteban Olalde Aspiri. Sisto Escamero Martínez. Blas Rubio Peña. Víctor Sarasqueta Ruiz. Miguel Vizcaya de León. Ondoren, herriko bertsolari gazteak, Jon Belokik, pare bat bertso botako dizkigu. Hauxe urtero egite hutsak, badauka nahiko kemena, hemen atzean pareten dago, haien guztien izena. Eta urtero oroitzen dugu, haien denen oroimena, hoixe delako egin daiteken omenaldirik onena. Hoixe delako egin daiteken omenaldirik onena. Gauza asko daude mugimenduan,
ondo pentsatzen jarrita, gaurko honetan ospatzen dugu guztiok errepublika. Eta armak ustear daukagu, ta bueltan dabil korrika. Aurre ikusten deta etorkizuna, datorkigu bai polita. Aurre ikusten deta etorkizuna, datorkigu bai polita.